Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Entzuleok ondo etorri beste behin Eusko ikaskuntzak Bizkaia irratiaren bidez, dakarskun saio honetara. Eta gaur, bai programaren inguruan egingo dugu berba. Zer da bai? Zetan egiten da hau lan? Zetan ipintzen da hau begiradea? Zeo zer aurreratzekotan, esango geunkena da, berezko aurrerapen iraunkorra. Eta gure gonbidatua aurkeztea honentsuena. Honetako partaidea eta arimea dala esan geinke gure gaurko gonbidatua. Iñaki Azkoaga, egunon eta ondo etorri Iñaki. Egunon, baita zuen. Zelan zagoz? Ba, ondo. Gaur baiet esango dugu gainera. Bai, oize, bai inguruan berbetan baiet esan. Hori da. Horren Iñaki eta geure burua kokatzen hasteko edo behintzat giroa epeltzen hasteko, hori beharko dugulako, konta iguzu, horan lerro nagusietan zer dan bai? Bueno, bai, da Eusko ikaskuntza barruan, oindala urte batzuk, hasi ginean berezko aurrerapen iraunkorra, orain deitzen diogun konzeptuaren gainean azterketa sakon eta zabal bat egiten. Hau da garapen iraunkorraren barruan eta guk ipini gutzen izen bat. Berezko aurrerapen iraunkorra. Segure aurrerapena berezkoa izan behar da eta benetan izan behar da iraunkorra. Hortik dator bai idea. Gero orduan 2005 urtean gutxi gora bera amaitu genuen lehenengoko fazia da gero pentsatu genuen beharrezkoa zala ordutik ona egindako aldaketak ikusiaz barriro azterketa bat egin. Da orduan 5 urte dala egin zana gaur berrikusten ari gara galdera bati erantzunez oraingoz. Da galdera hori da, zer gertatzen ari da. Da hortan, ari gara, da hori da hori da, bai gehi 5 proiektua. Baina hori ulertzeko Iñaki behar bada denporan atzera egin behar dugu, eza, bai +5 edo bai gehi 5 horrek urte batzuk badaukaz. 5 zenbakia izenburuak argi eta garbi azaleratzen dauana da, baina hori baino lehenagotik bai lanean ebilen. Bai, jakina. Orduan, garapen iraunkorraren azterketa bat egiteko premia izugarria ikusi genuen, hasi ginean, pentsaizu 300 personatik gora parte hartu hemen proiektuan, eta jente guzti honen partaidetzaekin, zenbait ondorio atera genituen. Ondorio horreik Euskal Gizartearen eskuetan jarri ziren gure zuzendariei eta liderrei eman zitzaien garapen iraunkorrerako zenbait urrats emoteko punto batzuk konkretuak aurrean ipiniaz. Gero egia esan da, gauza batzuetan zer egiten hasi izan, beste batzuetan oso gutxi, eta gaur, pasau dira 5 urte eta barriro aztertzeko eta barriro ikusteko gaz, baina orduan esaten zana,
benetan beharrezkoa zala egoerak eta aldaketak frogatu da, ezta? Da, zein da froga handiena, zertu garen krisisa, egon diran aldaketak, bai, petrolearen inguruan egon dagoen energia aldaketaren eta premia izugarri hori, baita krisi finanzioa, eta orduan esaten genituen, zenbait gauza fiskalitateen inguruan eta bar, da, ez ziren abate, baina bete baziren behar badago ongo ginekenak, eta orduan, bueno, 2005 urtea zan, oraindik boom ekonomikoaren barruak gengo zen, eta han ezote zineak ezin oso hitza tartu, ez da. Gero, guri post pixkaten muzku, urteak pasala, frogatu dela, orduan esaten zana, zuzena zela, da, planteatzen ziren zenbait neurri hartu behar baziren, behar badak zapurutxo bat txikisagoa izango zela Euskal Herrian, baina, bueno, gauzak hola, da horretako da eusko ikaskuntza ez, gizarteari gauzak ikerketa planteatzeko, gauzak agertzeko, eta, bueno, aztertzeko azken baten. Esango dugu, Iñaki, Eusko Ikaskuntzaren bai programa hau, gitxi gora bera 2003tik dabilela Euskal Herriarentzat, berezko aurrerapen iraunkorra ikertzen, sustatzen, edatzen, eta beti etorkizun azterketetan oinarritutako foruen eta ituntze foruen bidez, baina hor galdera bat nagusitzen da, eta hauxe da, ze gertatzen da? Ze gertatzen da, esatea gure ustazu... Krisia, petroleoa, fiskalidadea, klima aldaketa... Bai, horrei danok, eta gainera, gizarte gaien inguruko ez guk, dimension sozial esatu itzona, ez? Eta hori da batez ez zure arloa. Izugarrizkoa. Bai, hori da, niri eta inguruan euki dudan ekipoari, beste 15 personekin ibili gara lanean, eta tokatu zaigun, edo zuzentzea niri tokatu zaidan arloa, ez da. Bai. Esaten ezan duzu, bai, bota. Bai, arlo honetan, ikusten dugu, zenbait gauza, 2005-tik ona, aldatu direla, ez da. Beste batzuk ezain, beste baina, batzuk bai. Zeintzuk esate baterako? Bueno, gukor ikusi duguna da, gizarte aldaketa hau ikusteko, edo aztertzeko, batez ere planteatu duguz bi aldaketa global, mundu guztia ikutu dutzenak, ez da. Bata da, gizartea bera birregituratzen ari da Euskal Herrian. Eta birregituratze hori uste dugu batez be hiru edo lau punton esker ematen ari dela. Gehiago ere badaude, baina hori dia esan daigun zan garrantzizkoenak. Alde batetik demografia, da demografia barruan zahartze prozesua izugarria daukagu. Bestaldetik migrazio flujuak dauz, jente emigrante bidea etorri da, hemengo batzupe joan dira, garrantzia handikoa da flujo horreik aztertzea. Da gero, hirugarren punto bat gertatzen ari jakuna da gure ustez oso garrantzizkoa, Euskal Herriaren indar demografikoa bera doa. Hau da, onjala urte batzuk, gu ginean X persona, da beste punto batzuetan, gu baginean 1000, por ejemplo, Madrilen zian, bota daigun 1500, da Barcelona, no Katalana zian, 2000. Baina gaur egun, proporzio horretan, gu euskaldun moduan gutxiago gare. Orduan horrek horrekin galtzen du pisu demografikoa. Gu daukagun pisua beste batzukin alderatuta gutxiago da. Eta galera hori garrantzizkoa da.
da horrek dakartzelako gero dakartzelako ondorioak ekonomikoak eta alde guztietakoak, ez? Esaterako, orain, izugarri askotan esaten da, gure PIB izugarri altua dela. Beste batzukin konparatuta, Europa guztiko onenetarikoa daukagu. Bai, egia da, baina zer egiten dugu PIB altu eukita jente gutxiegi baldin bagara. Da hori ere da demografia barruko punto bat. Gero, beste alor bat ere ikutu dugu. Da, TIC edo teknologia informazioko eta komunikazioko teknologiak. Da hor, ikusi ditugu bi aldaketa. Batez, pertsonok horrei buruz zarean beste elkarra harreman batzuk izango ditugula, izango dugu zen harreman horrei, guk esaten zuen zare sozial guzti horrein inguruan dago, ezta? Baina gero baita ere teknologiak ekarri bizkua mekanismo batzuk, erramintzak, hardwarea, tresneria, esate baterako. Ejemplo bat ipitzearen. Baldin badago gaur egun persona bat, bera baino persona nagusiago bat, o nagusi bat zaintzen, baina berak laguntza behar badu, besoetan ez daukaleko indarra hori mugitzeko, laiztor jantziko ahal izango ditu beso moduko batzuk, o txaleko moduko batzuk, nun bezuetan indar izugarri emango dutzien, persona horri buelta moteko edo aldaketak egiteko, ez da? Orduan, hor dago aldaketa tresnerienara. Da guzti honek gizartea izugarri aldatzera doia. Eta gero bi faktore gehiago, esklusio sozialean dauzen taldeak agertzen ari da, krisisei esker, eta aldatzen ari da guk esaten zuna kontrato sozialak, ez da? Baina matrimonioak ez dira lehenko modukoak, aldatu egin dira, lan kontratuak ere aldatu egin dira, parejas de hecho pila daude, orduan guzti honek, familiaren egitura ere aldaketzen ari da, eta guzti honek ere eragina dauka. Da honi ditu dutzautan hori, gizartearen birregituran, eta. Da, gero beste punto bat ere, aldaketa guzti global honin barruan, ditutzena etika eta baloreak. Da hor, esaten dugu, gauzen krisizan, lehenengo eta behin egin behar duguna da, aspaldikoak o tradizionalezian baloreak, barriro indarren jarri. Lana ondo egindakoa, esfortzua, elkarkidetza, solidarietza, da horreik, bizi guztian ikasi dugu zenak ez, balore horreik, berrezkuratu, barriro ipini indarrean, eta aurrera egin. Baina gero baita be, denpora barrietarako, balore barri batzuk, da hor daukagu izate bateko, ezagutza, kooperazioa, aldaketa, kolaboratzen ikasi, zabalik egon, eta gizarte erantzun gizon mundu guzti hori, ezta? Da azkenik, identidadeak euskaldun moruan daukagun da eukidugun, eta identidadeak evoluzio bat duela, da evoluzio horri ere kontuan hartu behar dugula, baina beti guri euskal ikuspegitik. Da hori izan da etikaren eta baloren inguruan erabaki duguna. Asko dira, gauza gehiago. Asko eta asko dira, zeuek landu dituzuenak, eta aitatu duzuzan puntua batzu dira, ezta, demografia, migrazioa, teknologia, komunikabideak, kontratu sozialak, esklusio sozialeko taldeak, etika eta baloreak, horrek guzti horrek hartzen dituzue zuek bai programan, batez bet dimensio sozialari jagoko atal horretan, zebeste atal asko be, egon badagoz. Baina, ze gertatzen den behin aztertuta, zuek zer da hemen azpimarratzen duzuena analizi bat behar dela, baina 5 urtean, bai, lanean, azizala urtetxu batzuk gehiago bebadira, baina batez be, azkenengo 5 urte honetan, Iñaki, zuek oinarriak ezarri zen dua zenetik, zenbat aldatu diren gauzak, ez?
bai, izugarri aldatu dira. Ez bakarrik, alor, garapen iraunkorraren, alor ezagutzuenetan, ez? Esate bateko energian, eta baita ere transportean, ez? Por ejemplo, garraioan eta ikusten da izugarrizko esfortzua egin dela, eta gauza pila aldatu dira, baina oraindik falta jaku, ez? Tramo bat. Baina gizarte aldetik ebe izugarri aldatu dira gauzak. Orduan ikuste genuen, por ejemplo, hau demografiarena, ikuste genuen, etorrela, teknologia ere, horreguan, ez da? Baina esklusio sozialeko puntuak eta abar batxian hain bauzen, baina etziren hain garbi ikusten, ez? Gaur hori asko bortitza bada indartzu, da? Da gero, etika eta baloreetan ere berba egitezan, baina esate bateako, ez genuen hain beste esaten, ez? Betidaniko balore horreik indarrean jarri behar duguzela, ez da? Ikasi duguzen balore horreik berreskuratu behar duguzela, ez? Hori ez genuen esaten genuen gauza berriak. Da, gaur egun, demostratu da, azkenean zentratu behar garela, baita ere betiko gizan diren horreik, birraztertzen, eguneratzen, eta gaur eguneko logikarekin eta aplikatzen, ez da? Baina galdu barik. Hori izan da hola orokor. Baina gero, aztertu dituguro lau ambita hundi. Da zan edukazioa eta enplegua, hezkuntza, zerbitzu sozialak eta osasuna, politika eta parte hartzea, da kultura eta ozio edo esate zaion alorra. Da orduan, lau alor izugarri handi horreitan, hezkuntzan esate bateko eta enpleguan, izugarrizko aldaketak egon dira, ez da. Zerbitzu sozialetan eta osasunean, ez ezanik ez, lehenengokoa, zerbitzu sozialen premiak izugarri gora egin dau, dirua jetxi egin da, orduan, danok, kobertura sozial horreik ondo diren edo ez, kezkatuta gagoz, edo kezkatu egin gaituzte, edo kezka reala da. Baina, esate bateko gauza pozgarria, badaz. Esate bateko zahartze profesori, Euskal Herria hain gogor, eta zahartzen adinan profesoretan, gauza politak, por ejemplo, zahartze aktiboaren aldeko ekimenak izugarri dira, baina baita ere borondatezko laguntza, hau da jenteak bolondrez lan sozialak egunetik egunea gehiago egiten ditu, jentea zahartzen da, igual jubilatzen da, baina esan da, zer egin bardo, lagundu bardo eta ONG baten, edo ez dakit, Eliza inguruko erakunde baten, edo joan behar naiz bestea di laguntza ematen, voluntaria da hori, eta hori ere gora doa, da, krisis zazoi honetan uste dugu gehiago joango gara, en fin, hor badago aldaketa importante bat, ez? Eta, osasunean ere, sistema mantenitzeko ikusten dugu, ez da gala erraza izango, bat ez be, bi motibo negaitik, zahartze prozesua gora doalako, eta bezalde dirurik ez dagoelako, baina orduan, prebenzio programak eta askoz gehiago beharko ditugu, eta, hor badago, mapa barri bat, ez da? Da, esate bateko, gauza antzeakoa pasatzen da hezkuntza munduan, ez? Ikusten dugu, kompetentzia barriak sortzen ari direla lan munduan, da horrek eskatzen duela hezkuntza prozesuaren egokitze bat. Esate baterako, lanaia ez da betirako, lanez bizitzan aldatu egite gara, bizi guztian formazioan ezitzen egon behar da persona, ze dauzen aldaketak hain bortitzak eta hain gogorra dira, ez bazara eguneratzen formazioan, kanpoan geratzen zara, orduan
Daukagun sistema edukatibo guzti hori egokitu egin beharko da, egoera berrira, eta hori edek, gauza honeipe apuntatu ditugu, ez da? Beste alor bat, da ere polita, da politika eta parte hartzea, ez da? Esate bateako, hori ikusi dugu, gaur egun, dagoen sistema elektorala eta partiduen egiturak eta apur bat zahartuak geratu direla, esate bateko, lista zerratuak, partiduak egiten ditu listak, eta hori, eta norberak lista oso bat botatu behar du. Segaitik ez lista zabarrak edo, jendeak politikoak hurbilago sentitu ditzan, ez da? Edo daukagun entramado instituzional hau, ez? Aztertu beharko da purtsu bat, batzutan burokraziak eta astuna egiten du, ez? Da, zi beharko inaki pentsatzen gobernua, diputazioak, udaletxeak, mankomuniadeak eta daukagun herri txiki honetan duzkagun egitura guzti horreik, pentsatu, ez? Da, gero agente sozialen partaidetza, ez? Gauz herri baten, elkarteak eta borondatezko erakundeak eta pilo bada dena. Da, orduan, guzti horrei, gehiago kanalizatu beharko litzazke, zenbait erabaki hartzeako bidean, ez da? Da, hori ere, ikuste genuen, hor aldaketa bat egon dela. Iñaki, eta zugaz, Eusko Ikaskuntzaren programa honen inguruan berbatan gabiltzalarik, berezko aurrerapen iraunkorra programa hau, Iñaki Azkogazuk dimensio soziala kudeatu dozu, uste dut danok zatoziela bat esaterakoan krisia anitza eta estrukturala dela. Hori zer esanik ez. Da anitza, da estrukturala, da sakona eta urte askotarakoa. Da orduan, horrek, ekarri berduzkuz, mentaliade aldaketak. Eta pertsonen, portaren eta balioen aldaketak. Esate bateako, zentratuagoak egongo gara zenbait gauzetan, ez? Da, oin gatoz oso bun ekonomiko onditik, eta hor garatu ditugu gauza honazko, eta beste gauza batzuk ez direnak ainonak izango, ez? Esate bateko, konsumismoa, konsumo mota, krisisekin aldatu egingo zaigu, ja entzuten ari gara, jente asko ezin duela, eta joan zen egunean gauza hauetaz berbetan gengo zela, batek izaten zidan, osasun mundukoak, zela ama bat etorri jakon bere umearen problema batekin, problema asistenzial hori elikadurakin, janakin soluzionatzen zen, baina umea txarrera oian, da hau egin duzu eta beste egin duzu eta kalderak egiten. Da azkenean amak lur jota zen ezin dut egin, ez dauke dalako dirurik. Gure etxean gizona langabezien dago, ni langabezien dago, da ezin dugu egin hau, da sistema jana horrela ezin dugu eratu, problema ekonomikoa daukagulako. Hori izango da, behar bada mutur batera eraman da, baina gertatzen ari dian gauza. Orduan, arlo sozialean krisis honekin eta egon diran aldaketak erungo, gizartea birpentsatzen lagunduko, birpentsatzera bultzatuko gaitu, ez? Ikustu lagundu baino gehiago bultzatu. Bai, krisa luzea izanik, egokitze bat beharko dugu, eta egokitze hori naturalean izango da. Orduan, guk zertako pentsatzen dugu edo plantatzen ditugu gauza hauek, aldaketa dagoenean ez gaitzan arrapau oso gogor. Beitzat gertatuta dagoz eta zenbait urratxo emon baditugu aldaketaren eragina ez dala izango hain gogorra uste dugu, ez da?
bete suabetxo hau joango jakula, ez da? Iñaki, nik badakit hemen ze gertatzen da, itaun horren azpian, bai eta bai plus bost arlo askotan ibili zariela lanean, behintzat zei bai, garraioak, energia, ekonomia eta fiskalidadea, enpresa arloko dinamismoa, dimensio soziala orain zeuga zaitatzen gabiltzana, edo eta lurraldetasunaren eta baliabideen ordenazioa eta kudeak, eta ez dakit egindako lan guzti honek espero zen duen erantzuna jaso dauen, Iñaki. Bueno, bost urtetik ona aldaketa bat nabari du. Da, bost urte dela jenteak esatuzkun baietz, baina egin genuen lanari kaso larregirik ez jakon egin, ez da? Gaur egun, zela frogatu dan, han egindako azterketan, esatezian gauzak, pasatu direla, da han ematezian bideak, onuragarriak direla, bintzat, uste dugu rezitibidade aldetik hobeto gabiltzala. Gauzak egiten ditugunean, hobeto gabiltzala rezitibidade aldetik, ze gaur egun krisizan murgildutagonik, eta pasatu, eta esan genuena ikusirik zuzena izen zala, bintzat entzun egiten dute, ez da? Orduan, gure lana izan beharko litzake, oin, ikusi ditugun aldaketa guztia honeik, emoten ari diala ikusi, eta barriro planifikatu nora joan beharko ginaken, eta nun egon daitezken aldaketak, egin daitezken aldaketak guztiaren, hori, azkenian Euskal Herria edo Euskal Erkidegoa egokitu dedin errezago datozen aldaketa hauekin, eta reforzatuago edo egon dedin, egoera berrirako. Zenbait abe uste dugu, egoera berri hau, urte pilo baterako eukiko dugula, da orduan hor egokitzapen bat egongo dala, da egokitzapen hortan balana egin beharko dala, ez da? Bai, Iñaki, parkatuko dauztazu, baina denporea ia agortu dugu, eta eneuke amaitu gura zera azaldu barik edo behintzat itaundu barik, non daukazue une honetan begiradea? Bueno, hori bukatu dugu lehen prozesu hau, da ikusi lehen pasatzen zen ekin alderatuta gaur egun gertatzen ari dana, eta oin ikusi behar dugu, kapaz izango gineaken, bigarren parte batekin hasi, da oingo egoerari, esaten dugun, guk deitzen diogu, analizis struktural edo egitura azterketa egin, da horren ondoren, kapaz garan gizarteari esateko, hemen daude oinarrizko punto batzuk, gauza honeik aldaketako kapaz bagina, aldatzen baditugu, krisisari erantzuteko, askoz ere hobeto egongo gara, indartzu egongo gara, eta guk sufrituko dugun eragina txikiago izango da. Hori da gure idea. Hori da zuen idea, dandana, alik ondoen doan, Iñaki Azkoaga, eskerrik asko Bizkaia Irratiaren sintonian egotea gaitik, eta apur bat gehiago behintzat, bai edo berezko aurrerapen iraunkorra programea ezagutzen laguntzea gaitik. Esker.